kluetan ezinbestekoak diren hoietakoa zen Jose Antonio Peña. Zulo galanta utzi du berean Ordiziako txindokin. Bere omenez estatu mailako mitina antolatu dute. Markak marka eta leia zaratago ezagutu zuten atletek pisuzko arrazoia izan dute bertan egoteko. Paregabe, gaina ni txikitatik oso gazte hasi nintzen atletismo munduan, eta ia bauzkazu erlazionatuak toki ezberdinetan pertsona ezberdinak, ez? Eta noski Ordiziko pistan Peña zan hori, ez? Txiki-txikitatik, aitatxo baten modun, ez? Entrenadora falta baldin bazan, o norbait falta behar baldin bazan kotxean eramateko, edo zer gauza beti hortze hon beha prest, eta ia esan pertsona paregabea zan. Bea beti hementzeon, beti laguntzeko prest, eozer zarlantza beak, osea, betiko ja gertukoa, ez? Aite bat bezala, lan asko intzon, atletismo asko gustatzen zitzaion, eta beak baita atletismogatik asko intzon, mendio atleta asko atera die baita behai esker. Atleta horietako batzuk Altamiran aurkeztu ziren. Klubeko gaztetxoenek ere, era batera edo bestera parte hartu zuten. Pertika jauziko probekin eman zitzaion hasiera mitinari. Irudietan Mikel Kanpon, hirugarren izan zen, 4:40rekin, Eskorpio taldeko Bermejok ere altuera hori bera gainditu zuen. Eta garaipena Jonathan Perezentzat, Realekoak 5 metro eta 5 zentimetro gainditu zuen. Urteak ziren atleta honek ez zuela altuera hori gainditzen. Beretzat garaipena gizonezkoetan. Etxeko klubean, txindokin jaurtitzaile onak daude, neska gazteetan bikainak datoz eta mutilak ere nabarmentzen ari dira. Gari Garmendia esaterako 17 urte bete berriak ditu eta saio bakarrean 16 metrotik gorako 3 jaurtiketa egiteko gai izan zen. 16,86koa onena, bere markarik onena baino ia metro erdi gutxiago ala ere. Emakumezkoen pertika jauzia zen mailarik onenetarikoa. Ez alperrik estatu mailan onenak euskaldunak dira eta ez zuten Peñaren omenezkora utzik egin. Haizeak proba guztiak baldintzatu zituen baina bereziki pertika jauzikoak. Irabazlean Aroa Agirre izan zen, baina ez zenez bere eguna izan. Malen Ruiz de Azuarentzat izan zen 3. postua eta Irudiotako Maialen Asperentzat 2. 3,85koa gainditu zuen berak ere, baina Aroak lehenengoan. Nik uste gaizki etorri naizela honea jakindaia eguralditza haize txarra egongo zela, aurkitu gehan bezala haize oso txarra zeon, eta nik uste ja galdutzat jodetela egunaia etorri baino lehen. Eta hortan faiatu dut, eta arazo handiak ditut behar baino arazo gehiago. Astripu txiki bat eukiet, nik inoiz ez detorrelako gauzik egiten da gaur nahi eta ezin, da bueno, azkenen 85 ala nola pasa, eta esan dago, ja, utzingo ez, porque hemen ez da oia sufritzen jarraitzeko eta 4 metro pasatzeko esan dut dira. Luzera jauziko parte hartzaileetatik 6 baziren 7 metrotik gorako marka zutenak. Sergio Ripodas Nafarra zen onena, marka horien arabera, baina Igor Legarda Donostiarra nagusitu egin zitzaion. Proba kombinatuak egiten ditu Igorrek, baina ez da bat ere gaizki moldatzen luzeran. 3. 7 metro eta 21 zentimetroko jauzia egin zuen. 4. ere 7 metrotik pasatzen 7,06, baina 3. horrek eman zion garaipena 6 zentimetro eskas atera zizkion Ripodas Nafarrari. Geraxane Usia, Laudiotarra Irudiotan, 200 metrokoan bera izan zen izarra. Iaz, 3. izan zen Espainiako txapelketan, pista estalian bera da aurtengo Euskadiko txapelduna eta Altamiran bere marka onenetik gertu gelditu zen. Lorea Ayala Atletikokoa 3. izan zen, Eskolumbe Puente, Santurtziarra 2. eta Geraxane Usia irabazlea, 55 segundo eta 10 eunen. Horixe bere demora. Gizonezkoetan 3 txanda izan ziren, Superamarako Jena Breu 3. izan zen, Guillermo Rojo 2. 57 segundo eta 81 eunenekin, eta garaipena Diego Cabellorentzat 57 segundo eta 35 eunenekin. Ikusmin handia sortu zuen emakumezkoen 200 metrokoak. Ez alperrik Alazne Furundarena etxeko atletak parte hartu baitzuen bertan. Eta ez zuen nolanaiko aurkaria Alba Fernandez Nafarra Espainiako txapelduna. Azken pausoetan aurre hartu zion Alazneri. 24-19 irabazlearentzat, 24-24 Furundarenarentzat. Bueno, gaurkoa temporadako marka izan da, 3. 200 indet temporada honetan,
Eta, bueno, poliki markako betzen jo, 75 hasi nintzen, 24-75, da baino 24 indet. Seinale hona da, hobetzen nijolako, eta, bueno, eunen bai poliki hobetzen, eta, bueno, abuztun daukugu Espainiko txaurreketa, eta helburu horrea ondo aiatzea da. Espainiako selekzioarekin errelebo laburrean ari da eta Diamond Leagueen parte hartzeko gonbita jaso du. Lausanan korrika egingo du Alaznek ostegunean. Jo nintzen iaz Bruselasea, baino publiko bezala eta izugarri izan zen dana grada guzti beteta, eta esatezu atletismoa ikusten normalen grada guzti gezi beteta egoten. Eta orain horre egotea, pistan egotea izango da oso motibantea. Parte hartzaile asko 1500ekoan 2 final jokatu ziren eta final azkarrenean Chakib Lashkar izan zen onena. Jatorriz Marokoarra Realeko korrikalari honek 3 minutu 45 segundo eta 1700 denbora egin zuen. Bi nafar izan zituen seika Ayrton Azkue 3. egin zuen eta 2. sailkatutako Javier Nagore 3 minutu 46 segundo eta 42 bere denbora irabazlearen gandik segundo bat eta 25 indartsu amaitu zuen Lashkarrek. Zaparradaren bat izan zen tartean, ez zuen horregatik giroa asko freskatu. 5.000 metrokoan ere, Realeko korrikalari bat izan zen nagusi. Erbilanak ederki egin zizkioten Ricardo Rosadori. Bere taldekide bat, Aingeru Gutierrez 3. izan zen, Victor Puyuelo 2. baina irabazle izan zen Rosadorengandik 14 segundora. 14 minutu, 13 segundo eta 54 marka egin zuen Realeko korrikalariak. Hiru neska, besterik ez, ezidun 100 metrokoan, baina gogotsu aritu ziren. Final aurreko eta guzti egin zuten 3 korrikalari hauek. Bai final aurrekoan eta bai finalean garaipena Marta Sainz madrildarrarentzat. Eneritz Busto izan zen 2. 17 urteko Lasarte Arronek marka polita egin zuen 14:76. Espainiako txapelketa irabazi berri du juvenietan eta gazteen munduko txapelketarako sailkatu da. Eta amaitzeko probarik azkarrena gizonezkoen 100 metrokoak. Ikusmina sortu zuten, estatu mailan ikus daiteken korrikalaririk azkarrena bertan baitzen. Jatorriz Nigeriarra Espainiako lizentziadun Jonathan Okeudo. Final aurrekoan Aixe nagusitu zen eta baita finalean ere. Mario López Soriarra izan zen 2. eta Txindoki klubeko Octavian Romanesko 3. 10:34 irabazi zuen Okeudok.